Bai, badari, bai. Gora bihotzak! Tipitapa! Asier, esti, ezautzen duzu, Antxon Telleria? Bai. Abistas gutxienez, Bai, bai. Beso darago. Hau antolatzeko ez terraza izanen, ez? Leku txikia horren bertze egun, nola antolatzen duzu zuen buru hemen? Talde bi gara, 14 orduko txandak egiten ditugu, 14 ordu formeta barruan eta beste 14 ordu atsedena hartzen. Eta gure artean antolatzen ditugu zeregin nagusiak, korrika ondo joala eta korrikalariak zaintzea, argazkiak ateratzea, musika jartzea, gidatzea. 14 ordutan, ezagit, behar batzuk sortzen dira, gorputzean. Komunera joatekoak adibidez, nola moldatzen zarete hortarako? Atzeko furgonetan, hor komun izkutu bat badugu, aurreko furgonetan dagoena, jeitxe egiten da, hitz egiten dio atzeko furgonetari eta egin beharrekoak egin berten eta gero aurrera berri ere korrika baten. Bueno, momentu hola emozionanteak biziko dituzu, ez da? Bai. Ikuste dut, ez? Asko eta egunero eta negar hainbatetan egiten dugu. Nik igual bereziki, igual nire lehenengo korrika izan zena, Nafarroan bukatu zena, goitik argazkiak ateratzen ari ginela, atzera begiratu eta itxelesko jendean dana zegoen, eta aurra begiratuta eta gauza bera, eta hoi ipurdia eta hor malkoak ere bota genituen. Zuk ere horrelako hitzapen bereziri badaukazu? Atzeko furgonetan gindua zen, gaua zen, tropel bat aurrean, ez zijoan jende askorik, eta, guatzean, dalako batean begiratu genuen aurrera, eta, ostia, sua. Furgoneta zutan? Gu atzeko furgonetetik gindua zen, eta segiduan hartu garen telefona deitu eta aizue, zua dagoela goian. Eta atera ziren danak sistu baten imaginau, ez? Hirurak atera ziren, sistu baten, korrikalari guztiak aurreratu, sartu ziren barrura, eta danak gelditutzen maize gertatzen da. Eta begiratu zuten gora, eta ez zegoen zurik. Zertza? Baina laurok ikusi genuen gauza bera, furgoneta zutan. Bai, efekto optiko bat. Kontu bada gauez jendeak eramaten dituela antortzak. Eta hor efektu bat egin zuen, da gu pentsatu genuen dana zutan zegoela. Eta momentu hola ahaztezin bat? Nik badut bat, eta hemen baitut argazki batzuk. Ni bere sortueiakoa naz, baina nire familia hartatu na, eta amak bere garaian egin zuen alegina, bere seme alabek euskara ikasteko, aekan apuntatu gintuen, 3, eta nik nolabait Abanton eskaini nion kilometro bat, erosi nuen kilometro bat, berarentzat, eta egin nuena izan zen, eskertu, euskaren mundua ezagutarazteagatik, euskalduna bihurtzeagatik, eta azkenean korrikan bukatzeagatik ere. Zeran eskertu, lekukoa berak ere eramateko kilometrotxo baten, kilometro hori... Ama ere pozik ez da? Ama pozik, eta danak familia osoa negar baten bukatu genuen, ze azkenean lortu izan duena nire amak izan da, etxe barrura euskara ekartzean. Eta azkeneko momentura arte zuen jakin lekuko hartuko zela? Ez, ni lekukoa pasatu zion Ilobari, Ilobak hartu zuen amama, eta emon zion, eta orduan bai hasi nintzani gazteleraz bota nion mesua, berak ondo ulertzeko, merezitazuerako. Zein ote da sekretua? Pensatu duzu hori, sekula? Zergatik unkitzen duen jendea hainbeste korrikak? Formula magikoa nik ez dakit zein dan, baina korrikan bizitzen dana ez da beste inun bizitzen Euskal Herrian nik uste, eta ez dakit munduan biziko tedan olako esperientzia bat. Bai, eta gainera, euskalduna izatea, zenik ez da den. Orduan, hortik ere badator, bai, tarteka bada. Orduan azkenean jai erraldoia da, eta danontzako jaia da, eta olako burbila magikoa sortzen da barruan da. Eta hori, transmizio hori ematen da, ez dakit, iriparrain bitartez. Honek trukoa du, Martxan zoazela, joan behar duzu korrikan, heldu, eta orduan, hori erreza da. Gero jendeak ohitura du, holan jeizteko nik ez dakizeatik. Baina, kontrako nola bidean jeitsi behar duzu eta korrikan hasi. Zinta baten ibiliko bazina bezala. Ados, segi korrika. Hori da. Gelditu egite bali pasa, arrastak eraman. Teoria da, korrika igu, eta jeizita korrika segi. Hori da. Hau bai da biadura ja, Apa, tipitapa, korrika, horrekan! Hori da. Hortxe, Telleria jauna. Korrikan. Tipitapa, korrika! Tipitapa, korrika! Ongi! Apa, txoriko, eta jaitsi!